Eskerrik asko, egunon guztioi, ongi etorriak, etorritako lagun guztiei. 1976ko martxoaren iruan, mobilizazioetan, zaintzalanetan, hildakoei negar egiten eta negarmalko horietatik bizitza eta borroka sortzen jarraitu duten gasteiztar guztiei eta puntu honetan bereziki emakume guztioriei agur. Izan zinetelako gara. Berdintasunean oinarritutako jendarte baten asmoa duen lege baten azken txanpan gaudela ere, pertsona guztiak haien bizitza proiektuak bakean, nahi duten herrialdean eta maite dituztenekin egin alizate aldarrikatzen dugu, Ukrainako herritarrei besarka destua. Berdintasun legea berritzeko prozesoren amaierara, heldu gara, eta zalantzarik gabe garrantzia bereziko eguna izango da gaur. Hala ere, gaurko egunean zentratu baino, asteko atzera begira jarri nahi dut, prozesu guzti honetan egondako pertsona guztien lana aitortzeko. Bertan parte hartu duten eragile guztien ekarpena, agerraldiak, idatziak, ezinbestekoak izan dira, puntu honetara heltzeko. Privilegio bat izan da, hainbeste pertsonen hausnarketatik ikastea. Jende guztiaren lana gertutik ezagutzea, Euskal Herria Bildu barruan honen gainean hausnartzeko sortutako guneetan egotea, eta bereziki, mugimendu feministako talde, sindikatu, sektore anitzetako emakumekin batera sortu dugun lan harremana. 1000 bilera, e-mail, dei, paseo, legea xehetzeko, helburuak partekatzeko, bideak eraikitzeko, 1000 esker guzti-guztiei. Batzordean esan nuen bezala, legearen ponentziatik pasagaren, ekarpen egin duen edo ponentzian eztabaidan aritu garen hoi, ezberdintzen gaituzte berdintasun politikak legean zehazteko ditugun irudikapenek eta politika feministez egiten dugun irakurketak. Baina argi dugu kontu bat. Oso presente izan da egin dugulan. Jendarte matxista batean, bizi gara. Emakumeak bigarren mailako, nahi eta behar dituen sistema batean. Honek oraindik ere emakumeoi indarkeria maila ezberdinek gurutzatzea eragiten digu. Eta aurre egiteko legeak behar ditugula badakigu. Baliabide instituzionalak behar ditugula aurrekontuak eta nola ez. Feminismo asko. Kalean, etxean, ohean, lanean eta instituzioetan. Horrek batzen gaitu eta ongi entzun gu gara gehiengoa. Esan genuen ere, dagoeneko lege honetan egindako lan guztia aitortzen dugula, baina abstentziora joko dugula falta batzuk sentitzen genituelako, eta azalduko dut ikuspuntu hori jarraian. Gure zuzenketa garrantzitsu batzuk onartuak izan dira. Adibidez, lan feminizatuetan subkontratazio ematen den bitartean, eta hau soldata arrakalaren eragiletako bat den enean, klausula sozialen bidez honi aurre egiteko bidea topatzea eskatzen zuena. Eta momentu honetan nola ez gogoratu EIMQ-ko garbitzaileek atzo bertan iragarri zuten despido masiboaren kontrako sententzia, zorionak. Borrokan ari diren emakume langile guzti horien borroka gurea da, eta lorpen bakoitza emakumeon eskubiden aldeko lorpen bezala ikusten dugu beraz zorionak, baina bereziki eskerrik asko. Honetaz gain, indarkeria digitala, instituzionala eta obstetrikoa, indarkeria matxista bezala identifikatzea eskatzen genuen, eta hala jaso da, eztabaidari gabe gainera. Aipatu nahi dudan azkena laguntza psikologikoa gizarte zerbitzotan ematen jarraitzea lortzea izan da. Hori guztia barnebiltzeak, beste hainbat zuzenketa ere onertzeak, beste talde ekarpenak eta dagoeneko legeak berak zekartzan hainbat aldaketek, indarkeria matxistaren atalean dagoen eraldaketa guztia nabarmendu behar da, legea 2005-tik ona indartzen duela pentsatzen dugu eta argi diogu. Baina badaude gure ustez, momentu historiko honek eskatzen duen indartu beharreko puntu batzuen falta, guretzako oso nabarmenak direnak eta aukera galdu bezala ikusten dugunak. Diligentzia debida edo behar bezalako arretarekin zerikusia duen guztia ez da ikusi izan. Guretzako ezinbestekoa da, bereziki instituzio publikoek eta administrazioek garatuko duten lege baten aurrean gaudenez, hauek, beraien legea betetzeko eta emakumeak babesteko ardura betetzen ez dutenean horri aurre egiteko mekanismoak ezartzea. Mekanismoak ezartzera derrigortzen ditu termino juridiko horrek eta hainbat testu eta egungo proposamen juridikotan martxan jartzen ari den bidea da. Ezinbestekoa da indarkeria instituzionalari aurre egiteko.
behar bezalako arretak lege honetan egiturak eta instituzionalean ardurak hartzea, guneak sortzea eta ardurak inposatzea suposatzen du. Berdintasun teknikarien, berdintasun zuzendaritzen, zeharlerrotasunean sakontzako urratsen bideak zehatzagoa eta betearazleagoa izan behar zuen. Jakin baidakigu, eraldaketa feministak burutzeko iruko baten beharra dagoela. Aldaketaren beharraz jabetuko den edo diren emakumeak, hori aldarrikapen eta borroka bide bilakatuko duen mugimendu feminista eta hori praktikara, eskubidetara eta legetara eramango duen instituzioa. Eta instituzioa freno denean, eskubiden aurrean oztopo, behar bezalako arreta mekanismoak jarri behar ditugu martxan. Festa segregatu gehiagorik egonez dadin. Eskola batean nahi duena ikasteko eta aukera askatasuna bermatzeko oztoporik egonez dadin. Indarkeria matxistaren biktima diren emakumei dagozkien prestazioetara heltzeko muga gehiagorik egonez dadin. Instituzioak duen ardura hartze nabarmenen artean ere aurrekontuak kokatzen ditugu. Eta horta malez, guk sartu genituen proposamenak ere ez dira ikusi. Aurrekontuen zehar lerrotasuna eskatzen genuen, 1,5 hori totala baino sailka batzekoa. Indarkeria matxistaren biktimen zerbitzuei aurre egiteko kopuruak ezartzea. Honelako legeek aurrera ateralizateko denok baidakigu baliabideak eta mekanismoak behar dituztela. Amaitzeko, ideia bat azpimarratu nahi dugu. Etengabe hitz egiten ari gara, zaintzen krisi larri batean murgilduta da gaudela. Emakumeon bizkar gainean dagoen zaintza, bai doakoa zein ordainpekoak, emakumeak pobretu, diskriminatu eta ezarri izan nahi zagoigun rolaren barnean mantentzen jarraitzeko tresna garrantzitsuenetarikoa dira indarkeria matxistarekin batera. Horregatik momentu honetan uste dugu, lege honek pausu ausartagoak eman behar zituela. 10-15 urteko iraupena izatea espero dugun lege baten aurrean gaude. Eta horregatik, prekarizatutako zaintzen sektorean egoera eraldatzeko neurriak, etxeko lanen banaketarako baliabideak, gizarte politiketatik honi aurre egiteko biltzen diren proposamenak eta beste hainbat egin genituen, eta hori guztia legean barneratzeko aukerarik ikusten izan ez dugunez, abstentziora jotzen dugu. Bereziki, aipatu nahiko nituzke, etxeko langilei buruz egiten genuen proposamenak ez dutela tokirik izan. Sektore prekarizatu, etxekotu eta inbisibilizatu honek toki gehiago, ikusgarriagoa eta ausartagoa behar zuen gure ustez. Zaintzen balio soziala aitortzea sartu dugu, eta hori oso, oso garrantzitsua da, baina orain zehaztapenen garaia dela uste dugu. Desfamiliarizazioa eta desmerkantilizazioaren norabidean jarriko den legea behar dugu. Emakumen bizkar gainean edo merkatuaren interesen arabera eraikitzen den zaintzen sistemak jendarte bezala pobretzen gaituelako. Bizitza erdigunean, leloa izatetik, errealitate bilakatzeko neurriak ezarri behar ditugu gaurdanik. Oxfamek, zaintzen kolapsoaren aurrean gaudela argitaratu zuen pandemia aurretik. Orain, kolapsoan gaudela esan behar dugu. Eta eraginkortasunez eta usardiaz urratsak eman behar ditugu sistema publiko bat indartuz besteak beste. Necesitamos una ley que se ponga en la dirección de la desfamiliarización y la desmercantilización en vez de seguir dejando la responsabilidad sobre las espaldas de las mujeres y que se construya o que se construya en función de los intereses del mercado, ya que esto nos empobrece como sociedad. Debemos dar pasos con eficacia y valentía, reforzando, entre otras, un sistema público de cuidados. Horregatik lege honetan abstentziora joko dugu. Berriro errepikatuz dagoena gustoko dugula, gure egingo dugula, berau martxan jartzeko konpromiso osoa dugula, eta horren garapenean egin behar den lanketa konpartitu, ekarpen eta bide guztiak urratuko ditugula. Baina aurrera begira dituen utxuneak ez nahikoak direnez, praktika konkretuak martxan jartzean ere ate gehiago zabaltzeko lan egingo dugu. Bihotz bihotzez eta harrotasunez hasi bezala amaitu nahi dut. Leixuri, Gloria, Maitane, Isa, Laura, eskerrik asko, bihotz bihotzez. Bidea zabaldu zigutenei, zoru itsaskorren lokatzetan elkartu direnei, beirazko kanpaiak urratu zituztenei, patriarkatuaren semeek erahildakoei, ez daudenei eta alboan bidean jarraitzen dutenei. Hau bada, hobeagoa izango da, irautza feministak ez duelako atzera dueltarik. Gora borroka feminista. Eskerrik asko, Etxeberrita anderea, Eusko Bertzal.